Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ongietorri gaur ere Saloa telebistaren magazinera. Iraiaren 15. sartu gara dagoeneko, urtea aurrera doa eta gauza pila bat gertatzen dira egunero. Hoietako batzuk komentatuko ditugu gaurkoan, gure gaurko kolaboratzailearekin, Patxi Urrutia. Iraiaren hasieran izan genuen gurekin, 15 egun pasata etortzen delako eta esan bezala gaurkoan ere horregatik hemendik pasako da. Aurretik betiko edukiak, hori bai. Agenda albisteak eta nola ez efemerideak. Lehendabiziko efemeridea 1987 urtekoa da. Pedro Estopiñon militarrak Melilla konkistatu zuen Gaztelako koroaren izenean. 2 mende geroago, 1630ean, Estatu Batuetan, Boston hiria fundatu zen. Goazen iraiaren 17ko titularrekin. Iruñak Pablo Sarasateren heriotzaren 110. urteurrena ekarriko du gogora, haren mausoleoa berrituz eta musikaz, zinemaz eta bisita gidatuez osatutako programa kultural baten bidez. 107.000 pertsonek gozatu dute udaran udalak eskainitako kultur programazioaz. Aurten ere iraiaren 21-tik 23ra Alde Zaharreko Jai Batzordeak kolektibo dendari eta bizilagunen laguntzarekin batera ekimen ugariz betetako egitarau zabala eskainiko dute San Fermin txikirako. Aurten gainere 78ko San Fermin txikitik 40 urte pasa direla ospatuko da. Ikasturte berriaren irekiera honetan Barkos lehendakariak hezkuntzan berrikuntza metodologikoa bultzatu izana nabarmendu du. Tafallako Antxo 3. handia BHI zentroan edo ikastetxean egin du, 50 urte bete dituen esan bezala ikastetxean. Geroa Baiko alderdian Usue Barkos izanen da lehendakarikaia eta Itziar Gomez alkategaia. 36ko estatu kolpe militarreko biktima nafarrek Nafarroako gobernuaren errekonozimendua jaso dute Sartagudan. Usue Barkosek legegintzaldiaren ardatzen artean exekutiboak memoria historikoarekin duen konpromisua nabarmendu du. Goazen gaurko egunkarietako azalekin, lehendabizi, Diario de Navarra. Erroburu nagusian hurrengoa paratu dute. Nafarroan eskola jazarpena pairatzen duten ikasleak gero eta gazteagoak dira. Azaleko argazkian 3 emakume agertzen dira. Konkretuki baluarten antzezten den Le Elisir de Amore obran parte hartzen duten eta nafarrak diren 2 soprano eta erregidore bat. Andrea Jimenez, Eba Asurmendi eta Sabina Puertolas. Titularrak audio, 3 nafarren opera. Ea zer daukagun Diario de Notiziasen. Lerroburu hau nabarmentzen da. Aldaketaren aldeko indarrak Iruñean finkatzen dira eta gehiengoa lortzen dute berriro ere. Azaleko argazkian nerabe talde bat dago mugikorrei begira. Gorriz nabarmenduta hau ipini dute. Mugikorrak geletan. Azpitituluan, aroketa zentro bakoitzaren araberakoa da, baina gelan erabiltzearen debekua da nagusi. Nafarroatik Euskal Herria amaiara pasako gara egunkariarekin. Bartzelonako Unibertsitatean irakaslea den Jordi Muñozen hitzek osatzen dute lerroburu nagusia. Independentismoak egin behar duen lehendabiziko gauza ideia horri eustea da.
Beherago azaleko irudian atzo Elbillarren ospatutako mahatsaren 25. festa ikusi daiteke. Arabako Errioxako ardoa ospatu eta aldarrikatu izenburupean. Komunikabide euskaldunei dagokienez, gaur berri egunkaririk ez dagoenez, zuzenean Euskal Herri Irratiko webgunera joko dugu. Goian ezkerraldean aldaketak indarra izanen luke beste legealdi batez Iruñeko udala gidatzeko. Eskuinean alboan, frankismoaren biktimek aitortza jaso dute Sartagudan, eta horren azpian bideo bat zintzilikatu dute. Beherago ezkerrean, Uxue Barkos izanen da lehendakari gaia eta Itziar Gomez alkate gaia. Ondoan dena prest San Fermin txikirako. Goazen gaurko eta aste honetako agendarekin. Gaur arratsaldeko 6:30 El Corte Inglesen hitzaldi bat gazteleraz. ¿Qué cámara de fotos es mejor para mí? Argazkilaritzaren astearen baitan antolatu da eta sarrera librea da. Bihar arratsaldeko 7:30 Nafar Ateneoan hitzaldi bat gazteleraz Javier Manzanosen eskutik, del graffiti al arte urbano. Baina lehenago, ordu bat lehenago, bihar Gazteluen Parantzan dantzaldia txistu eta gaitarekin. Bihar arratsaldeko 8:00 Nafarroako liburutegian edo filmotekan hobe esanda proiekzioa gazteleraz. Ainhoa, yo no soy esa pelikula botako dute eta sarrerak 3 euro balio du. Bukatzeko asteazkenean arratsaldeko 6:00 Gaztelu plazatik txirrindula martxa bat irtengo da mugikortasunaren astearen barne, Oteizaren eskulturak ikusiz Iruña hirian. Goizan zeruan laino gutxikin, arratsaldean lainoak ugarituz joango dira eta arratsaldearen bukaeran zaparrada trumoitxoa bota ditzake. Baliteke zenbait tokitan handiak izatea edo txinkorrarekin batera botatzea. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da, tenperatura nahikoa igoko da. Asteartean zerua tarteka lainotxo egongo da bereziki goizaldean eta arratsalde gau partean. Orduan, zaparrada ertainak eta trumoitxoa bota ditzake. Hego-ekialdeko haizea ahula ibiliko da, temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maksima gutxi edo nahikoa jaitsiko dira. Iruin herriko albisteen txanda, Barainain herriarekin hasiko gara. Kurtso hasierarekin Baragazte zentroko jardueren edo ekintzen eskaintza ezagutarazi egin da. Yoga, zumba edota ingelesa praktikatzeko saioak. 12 eta 30 urte bitarteko pertsonei daude zuzenduta gazteentzat eta izen emate epea gaur ireki egin da irailaren 22 arte. Udalak aurten Barainengo udalak antolatu dituen aurrendako edo umeendako euskarazko literatura txapelketa eta gazteendako nano edo mikroipuinen lehiaketeko saridunen lanak edo obrak argitaratu egin dira. Udalaren webgunean zintzilikatu dira 2 dokumentuetan, 2 PDF-etan. Euskararen sustapenaren harira, euskara zerbitzuak bekak eskaintzen ditu hizkuntza ikasten aritu direnentzat. Udalak irailaren 7an onartu zuen honen deialdia. Era berean, aurtengo ikasturterako 2018-2019 ikasturterako matrikulazio kanpaina abian da eta udaletik bizilagun guztiak animatzen dituzte maila hobetzeko edota zerotik hasteko. Barainain alde batera utziko dugu eta Aranguren herrira pasako gara orain.
Irailaren 27tik 29 bitarte, Iraulegiko gazteluaren inguruko jardunaldi batzuk burutuko dira. Hitzaldiak eskainiko dira eta gotorlekura irtengo diren bisitak. Parte hartu nahi izan ezkero, 6-0-9-3-4-3 telefonora deitu alduzue edota idazkaritza abildua arantzadi.eus emailera idatzi barkatu. Bestalde, irailaren 30ean animaliek uzten dituzten markak ezagutzeko ibilaldia egingo da. Doainik da, baina izena eman behar da irailaren 24a baino lehen 948-012-012 telefonoan. Honetaz gain, irailaren 22 arte mugikortasun jasangarritasunaren astea ospatuko da eta horren ondorioz gitarau polita prestatu dute Arangurenen. Zozketa bat, tailer ezberdinak edota bizikleta martxa bat dira eskaintzaren parte. Egitaraua edo programa udalaren webgunean aurkitu daiteke. Iruñarekin amaituko ditugu gaurko albiste hauek beti bezala. Joaquin Maia Musika Eskolak bere konpositore handien eta estiloen inguruko ikastaro monografikoen eskaintza berreditatu du. Baita entzunaldi gidatuak eta musika eta baita artearen ikastaro historikoak ere. Aurre inskribaketarako epea gaur ireki eginda irailak 17 eta horrela mantenduko da 21 arte. Pamplona.es webgunearen bidez edota 010 telefonora deituz gauzatu daiteke aurre matrikula hori. Informazio gehiagorako udalaren webgunera jo dezakezue. Honetaz gain, Ermitagaina eta Zabalguneko udal merkatuek aurrendako sukaldaritza tailerrak prestatu dituzte irailaren 22an eta irailaren 29an ere burutuko direnak. Eta aurreko berrian bezalaxe izen ematepea irekita dagoeneko. Inskribaketak 2 euro balio du eta 010 telefonoan gauzatzen da. Iruñarekin jarraituz, Yamaguchi eta San Francisco liburutegiek Japonia herrialdearekin zerikusia duten jarduerak prestatu dituzte aste honetako egitarauan. Gaur izango da lehendabizikoa, arratsaldeko 7etan Yamaguchi liburutegian. Kendo borroka artearen erakusketa bat eskainiko da. Sarrera librea da. Larun batean, Kondestable Jauregiak Ingmar Bergman zuzendari suediarrari eskainitako zinema zikloa hartuko du berriro ere. Aste honetan, zehatz-mehatz, Como en un espejo izenburua duen filma proiektatuko da gazteleraz arratsaldeko 7:30. Hitzordua doakoa da eta artistaren jaiotzaren mendeurrena dela eta antolatu da zikloa.